Nazioarteko bankuetan urte askotan lan egin eta gero Euskadira bueltau nintzen. Eta hemen, Baskefiken, beste zeuzer egiten gagoz. Euskadiko inbertsio eta finantza ekosistema barritu gure dugu. Finantza sistema lehiakorrago eta barritzaileago bat sortu. Lurraldera eta gure nortasunera konektatute egongo dan sistema bat. Eta gauza bat argi dekogu, hizkuntza ohiturak be aldatu aldoguz. Euskera beti egonda presente nire bizien, familien eta inguruen, baina ibilbide profesionala gehien bat erderaz eta ingelesez egin dut. Oin, barriro, euskera nire lanan parte aktibo bihurtu gure dut. Baskefiken, gure aurkezpenetan, komunikazioetan, harremanetan eta material guztietan euskera presente egotia zaintzen dugu. Pauso txikiekaz, baina konpromiso handiegaz. Gure helburue, euskera finantza sektoreko eguneroko lan ohituren parte izatea da. Ondino ez gara helmugara heldu, baina aurrera goaz, eta hori da garrantzitsuena. Finantzetan ere, euskeraz.